Martin eta Xabier Etxeberria anaiek Artxipelagoa izeneko podcastari komiki formatua eman diote. Horretarako Alex Zanbi eta Sergio Roman sediaz ilustratzaileak izan dituzte alboan. Gaur aurkeztu dute lana Elkar argitaletxearen eskutik. Bi idazle, Etxeberria anaiak, Martin eta Xabier, nire eskuin eta ezkerren daudenak, eta atzean ditudanak, eta mai hontan danok batera esartzerik ez, eta Zanbi, Alex Zanbi Zente, marrazkilaria izan dana, eta sediaz, Sergio Roman, margolari edo kolorista izan dana. Artxipelagoa komikia dator, jatorriz Artxipelagoa podcastetikan, hori 2020an hasi ginean, Oier Aranzabal, Xabi eta Iruok, idea horri bueltak ematen, ITV podcasten eskaera baten ondorioz, eta, pixka bat idea izan zen, egoera distopiko, post-apokaliptiko batean, ze gertatuko litzaken, aldaketa klimatikoaren ondorioz, itsas maila igoko balitz, 100-200 metro, eta nola gatuko litzaken mundua, eta ondoren, mundu berri hortan, nola jokatuko lukeen munduak, erlazioak, botere harremanak, ekonomikoak, sozialak nola izango liraken, pixka bat kontestu hori, edo ideia horri premisa horri bueltaka, sortu ginen nolako akzio eta abenturazko, fikziozko entzuteko serie bat, aurten 2023an izango duna bere 3. eta azken sasoia. Eta, zorionez podcast horrek arrakasta izan du, eta arrakasta horren ondorioz baitere aukera eman zitzaigun EITB-ren aldetikan, eta elkarrek orain argitaratu berri duna, komikia egitearena. Lehen da bizi webkomik formatuaren altera gendun, EITB-en eskutik, eta, behaiek eskatu ziguten izan zen baitere pixkat gazteentzako edo egokitza podcastaren historio guztia, eta hortaz, hor da lanketa bat, eta berbada podcasta irakurri dutenak harrituko dira zenbait pertsona egin eta gaztetu ditugu, abentura kutsu gehiago eman ditugu, harinago irakurtzen dan zerbait enda podcastakin alderatuta, eta hor egin dugu sintesi lan handia, pixkat ritmua izan zezan komikiak, nahiz eta 80 horri alde ditun, da komiki hartentzako badan neko luzera, oso azkar juten dan historia badala uste dugu, eta pentsatzet errez irakurtzeko eta jendeari gustatuko zaiona izango dela.